Kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gaude? Zure superbotereak azten da azten, sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Gaurkoan, adimen emozionalari gaitasun eder bat dagokio. Eta badakizu zein den hori? Talentua. Zer da talentua? Gaitasun edo trebetasun bikain bat. Hau da, zeregin bat modu oso arrakastatsuan egiteko gai zeanean. Hausnarketa polit bat egingo dugu, zure talentua jakin edo ez, hemen deskubrituko dituzu. Jarraitu nirekin, aurrera super txikiak eta super familia. Ez ahaztu super sekretu guztiak trilogia honetan dituzula, nere web orrian, oraintxe bertan zure eskura. www.supertxiki.com Badaukat berri oso on bat. Talentu bat, baita ere, ikasi daiteke. Ez badaukazu, entrenatuz ikasi daiteke. Pertsona bakoitzak baditu bere talentu edo zaletasunak. Eta trebetasun horiek agian barrutik datozkizu edo ikasi daitezke. Ados? Gure ametsa balin bada jarduera zehatz bat egitea. Baina ez balin bagara horretarako jaio, ez kezkatu, entrenatu bai daiteke jaiotasun hori. Adibidez, ni oso pakete hutsa naiz sare sozialetan, baino, ikasten ari naiz, bai, ikastaroen bidez, begiratzen, eta orduan, espero dut hobetzea. Beraz, gaurkoan egingo duguna da, ez badakizkizu zeintzu diren zure talentu, edo zaletasunak, goazen oraintxe bertan familian, edo zuzeu bakarrik nahi baduzu, hausnarketatxo eta galderatxo hauei erantzutea. Prest zaude? Hartu aldezu, arkatza, boligrafoa edo dena delakoa. Begira, hementxe ditugu galdera batzuk, bai? 8 hain zuzen, begira, oso errexak. Denbora oso azkar pasatzen zait hau egiten dudanean. Bale? Apuntatu hor, hartu lasai, eta zein ekintzetan pasatzen zaizun denbora ziztu bizian. Bigarrena, nork inspiratzen hau, nor miresten dut, agian miresten duzu abeslari bat, edo zure gelako norbait, bale? Nere bizitza hasieratik hasiko banu, oraingoan hau egingo nuke edo ez nuke egingo. Errepasatu pixkatxo bat, zer egin dugun, eta pentsatu pixka bat, berriro egingo zenuken edo ez, ziur zauden berbera egingo zenukela. Gero, zerk egiten zaitu besteetatik ezberdin. Zer uste duzu ezaugarri den zuzeu berezkoa daukazuna. Bai? Zertan zara ona 5. Naturalki primeran egiten ditudan ekintzak hauek dira. Agian, artista baza margotzen inorrek erakutsi gabe, edo eskubaloian bikainazea, holako, errepasatu, ea zertan zaren ona oso erraz, bai? Gero, norbait laguntzen dezunean edo norbaitentzat zerbait egiten duzunean, zein arrazoirengatik eskertzen dizu jendeak. Agian, eskerrik asko biderketak egiten laguntzagatik, edo honea iristeagatik, ez dakit, bale? Gero, nik uste dut norbaitek deitu nazakela honekiko nire esperientzia eta iritzia emateko. Agian, nik oso errez, laburtzen ditut liburuak, bai? Eta, jendeak esatei, lagundu nazu, nola iten dezu hain errexau, bai? Eta azkenik, norbaitek esan dezake honetan jakituna naizela. Agian asko dakizu dinosaurei buruz, planetei buruz, bai? Hortxe dituzue puntu batzuk. Helduok zein txikitxok zuen zaletasun eta talentuei buruz
hausnarketa egiteko. Ikusiko ez du zein ondo sentitzen zen. Aurrera supertxikiak eta superfamilia.